Kaixo, Olatz naz eta administraritzan jesuitetako administraritzan egiten dut lan, orain dela 3 urte. Bueno, ze aldaketa bizi izan duzu pasean ikasturtetik ona? Neurriak aldatu egin dira, segurtasun gehiago dugu, familiari eskatu dutzugu telematikamente, telefonoz, emailez bitartez eskatzeko gauzak edo gurekin harremanetan ipintzeko, baina, halan eta guztiz ere, gure ateak beti dago zabalik, eta hemen barruan dekoguz pantailak, bakoitzak dekoguz gure maskarilla ipinita, orduen protezio aldetik ondo gagoz. Familiak ze zalantza daukate gehien bat aurten? Familiak antolakuntza aldetik galderak eukin doguz, noski, eskolak boko ekintzak, aberregongo diezen, jantokia, zelan dezingo diez protokoloak, eta baina beti egon diez informatuta eta zalantzari badeki hemen gauz. Ikastetxeko langilez ezik ama ere bazara. Bai. Nola bizi duzu egoera? Ama aldetik ni oso lasai nago. Badekit ikastetxea eta danok topera dabizela lanean, ikastetxea neurriek ondo hartu da bezala, eta umeak azkenean, umeak diez oso ondo egin dute dana, eta beraiek behar dutela bere lagunekin egotea, eta pentsetan dut hau dela lekorik hoberena eta seguruena. Eta langile moduan, oso lasai ere bai, ze azkenean ni badakite hemen danok lanean gabizela topera, danok dekogu konpromiso handia ikastetxearekin eta gure ikasleekin, orduan, lasai. Egia esan, oso lasai.